Kaixo, Ostalaritza eskolako ikasle batzuk dira, eta betiko osagairekin postre berri bat egin nahi dugu. Osagaiak hauek izango dira. Hemen dago eztia, hemen dago zagarra, Errege zagarra, betiko errege zagarra, zagardoa, eta hemen jakinato irina, harto irina. Eta kasu honetan, nahi dugu egin postre goxo bat, gazia goxoa. Lehenko konzua da zagarrak zuritzea. Zagarra zuritu, Bai? zagarra zuritzen dugu, eta gero labean sartuko dugu. Orain zagarra zuritu dugu, eta sartuko dugu, hemen. Eta labean, Zidrarekin hemen dauka zidra, eta orain zagardoa dauka, eta gero labean sartuko dugu, egiteko. Bai, labean digundu, egin eta listo. Jazta. Daukago, Estás grabando? zagarrak zagardorekin daude, eta sukre pixka batek. Bai, labean sartuko dugu egiteko. Bai. Zagarrerrek egiteko. Vale. 20 minutos. Listo. Zagarrak aterako ditugu, Atera ditugu labetik, eta orain jarro honetan jarriko ditugu. Ure bat egiteko, Eta krema betegarri bat bezala egiteko. hori da. Zagarrak egon dira 20 minutu, zagardorekin eta sukrearekin nahaztuta. Eta, orain, Gure bat egingo dugu. ure bat egin nahi dugu, betegarri bezala erabiltzeko. Zagarrak gara gara pure bat egiten, zagarrarekin betegarri bezala erabiltzeko. Bale, neko da. Hemen daukagu hartu irina, eta hemen daukagu ura, eta Biak nahaztuko ditugu, talo egiteko. Talo horea egiteko. Nahaztu, joan nahazten, biltzen, eta punto, bale. Eta ura nahaztuta taloa egiteko horea. Horrela egiten dugu, ura gehi hartu irina. Kasu honetan txakin hartua. Ja nahaztu dugu hartu irina eta ura, horregatik lortu dugu hore bat, eta oraintxe bertan utziko dugu atsedena hartzen gutxi gora bera 30 minutu. Ja hartu dugu horearen zati bat, eta emango diogu betirako forma bat, eskuarekin egingo dugu, fin-fina geratuko da, eta gero laburatuko dugu. Forma emateko eskuarekin hartuko dugu hartu irin pixka bat. Horrela ez da itxasten. Ireztatzen dugu, bai? Bale, ja eman diogu forma, orain laberatzeko dago, eta baita ere ez bada ateratzen zure etxean, erabili alduzue arrabol bat laguntza bezala, nire kidea egiten ari den bezala. Forma eman da, laberatuko dugu. Ja labetik atera dugu, eta orain plastereztatuko dugu eta beteko dugu zagar batzuekin. Beteko dugu gure zagar asko gure bat egin dugula, eta beteko dugu honek. Ez da komeni gehiago betetzea. Orain eztia. Eztia botako dugu. Horreztuko dugu, izteko. Batera da. Batera gainea. Hau gainetik beste pixka bat. Alaiz bedozki, me cago en. Venga. Bukatzeko, esti pixka gainetik. Eta hauxe da. Betiko osagaiekin egindako platera bat. Bai. Arto irina, Ura,
zagarra eta estia, eta zagardo pixka bat, eta egin dugunak postre goxo bat. Bukatzeko labandaren laguntzaz, erdibituko dugu beste itxura bat emanez. Horrela egin da.